Star Chefs kongresuan bildu diren gastronomia aditu eta sukaldariek adi-adi jarraitu dute Josean Alija bilbotarrak egin duen aurkezpena. Nerua jatetxeko sukaldariak 3 plater aurkeztu ditu New Yorken, barazkiak hobeto ezagutzeko eta berriro interpretatzeko duen maisutasuna erakusten duten platerrak. Sukaldari bilbotarrak tomatea bezain sinplea dirudiena teknologiarekin eta belarrekin nola eraldatu duen azaldu du. Josean Alijaren sukaldean klasikoa bihurtu den aguakate foie grasa ere egin du eta bakailua dirudien tipula aurkeztu du. So it's interesting to see the evolution and to see how they keep things fresh and how they keep things progressive. Eta beti aurrera begira. Nerua Guggenheim Museoan dagoen jatetxetik zer ateratzen den ezagutu dute New Yorken eta sukaldari bilbotarrak Estatu Batuetako abanguardian dauden sukaldariekin egoteko aukera izan du San Francisco. Para mí es muy interesante ver lo que ocurre en Estados Unidos y poder estar con amigos. David Patterson edo Daniel Bulu bezalako sukaldariekin lan egitea. Euskal sukaldaritzak oste handia du Estatu Batuetako gastronomiaren munduan eta Star Chefs kongresuan oso gertutik jarraitzen ari dira gure jatetxeetan sukaldari gazteak egiten ari diren lana. Star Chefs zita gastronomikoak 7. edizioa bete du aurten, baina dagoeneko Estatu Batuetako sukaldaritza kongresurik garrantzitsuenetarikoa bihurtu da.